giro hau. Bai. Eta gaurkoak, aspaldi nuen ontaz izaite gogoa, baina itzaki eman dit. Barre, berriketa eta pitokeria asko oroharri jazki nire alkandoren kontura. Jendeak beti, aspalditik, gure kaxaren garaitatik, ze alkandora jartzen duzu, entxo, mesedez, hori alda kusidadea. Jakin, demoraren poderioz, ja, influencer ere bilakatu naizela, jazki, nirekin harremanetan jarri dira, egite maratoikoak. Bai, Eta esan didate, urrengo maratoirako, zure alkandora guztiak jarriko ditugu subastan, enkantean. Oso ondo. Bai horixe, eta lortutako diru guztia bideratuko dute daltonismoaren ikerketara. Ez, itxaron. Ia, tortolie. Pitokeriak ez, tortolak, gaur. Datozela lehiakideak, hori bai! Gregori eta Santi, Mikel eta Maia, Itorre eta Irati! Hau pasue! Nik ez dut erreparatu. Ari dira? Amazonak. Ari dira. Hor da biz. Ari dira. Tiki-tiki. Gregori eta Santi, zuek ere oso fin jantzita, Zuen arropategiarekin ere enkante bat egin duzak, Ari gara ja, pauso asko ematen, Gregorio diot, publikoa agurtzerakoan, gaur ere... Ezken ni Maia bi asko gustatzen zaite. Gregorio lehendakari! Gregorio lehendakari eta Xanti zailburu. Hori da. Beti harrapatzen da zerbait. Bai, ez da, gobernu polita litzateke. Eta utziko diratzea Julianea ikusten barrutik. Listo, egin dugu negozioa. Hemengo presidentzia ondo hartuta daukazu, 16 saio gurean. 16 garrenez, 4.650 euro, denera pilauta. Bai, Gregorio, kalkuluak eta... Aspaldi ez dugu aldetuta, 4.650 euro. Honekin zera ingo dugu. Nik iPhonea erosi dut ja, eskatu dut. Ja, eskatu da. Bai, eskatu dut. Radiofrekuentzia aurpegirako nire edadea zea kontrolatzeko. Bai, ez da. Ilaskiri esker, ez da. Eta zer gutxi gehiago. Eta Gregorio? Ni biraitxo bat ingo dut. Bai. Eta nora? Horrekin Frantzia aldera. Ados. Kalkulatuta, gero kontuz gida baimena eta galdu gabe, eta hori da, bai. Erne gaur ere bikote animo, zorte hon. Oso ondo. Mikel eta Maia, 12. saioa zuentzat. Claro, super lehiakide baten aluen egonda ematen duelako 12 oso zaila da. 3.225 euro eskuratuta, dirutxu bai, Mikel eta Maia. Eta esan dugu, bestelako plan batzuk, Mikelek eta Maiak. Diru horrekin, furgonetio, portxiki batzuk, bai. Bueno, lankideak zer diete eskolan? Gustoa. Oso gustora, osarro, eredu Esate emoten. dute, nahi duzuenean etorri berriz ere danera, hemen, ez da? Bueltatu edo, ze? Lasaile ikastetxean lankide Mikel eta Maia, eta, miluze zoragarriak direla erakusten, gauero, ondo, gaur? Oso ondo. Prest? Gaur hobeto loin da, eta ondo. Oso ondo. Gaur ez da pixagurerik eta bestelakorik izan. Oso ondo. Segido, dana. Gaur oean egin dugu pixa, lasai. Ongi etorrekikote. Eskerrik asko. Eta Aitor eta Irati gurean, ongi etorri, zer moduz? Ondo? Oso ondo. Nondi gatoz? Portugaletik. Biok, bai. Portugaletetarrak, bikain. Bai. Aitor, ikasle lehioan zu? Bai, ikusentzuzkoa. Ze ondo, zero itxapen. Gure garaian eta auta beste. Zemarren maila? 3. Ondo. Eta ja ulertu dugu ze ari garen ikasten edo... Beno, bai. Bizkanaka. Bai, hori da, bidean. Nik oso ondo pasatu nuen, Bai. Dinot. Kontrakorik inork ez du esan. Ondo pasa? Ikasi bai? Bueno, ondo pasa. Batez ere, Iratizu? Medikuntza 3. mailan baita. Medikuntza 3. mailan. Bai. Beste realitate bat. Horrixeagoa. Ondo ari zara pasatzen Irati. Bueno, bai. Bueno, tarteka bai, ez da? Bai. Bestelako zaletasunak ere bai. Dantzari, Aitor? Bai. Eta non aritzen gara? Berriztasuna dantza taldean. Berriztasuna dantza Hori taldea. da, Portugaleten. Eta dantza estiloa edo? Ez, euskal dantza. Euskal dantza. Ados? Bai, Aitor askosari talde handize da. Bai. Bai. Eta bizitzarete, emanaldiak, batera eta bestera. Bai, hori da. Bai. Irati, eta zuk zaletasunen artean, aipatu duzu bat, ezagit gogoan duzun, azalarekin lotuta eta... Eskinkerra eta bai. Bueno, batera egin gendun, eta bai asko gustatzen zaite Azala zaintzea. Bai, hori da. Skincare, rutina, eta... Santi! Bai, eta... Egin Iratin lagune! Zein izaten da, Irati, esaterako gaur miluzera etorri aurretik, azala zaintzeko zure rutina? Oso hori guruzu. Bai. Bueno. Hori, aurpegia garbitu, tonikoa, ostean exfoliantea, Bai? begitako krema berezia, eta ostean ja bukatzeko krema. Segulakoa, hori guztia, Irati eta Santi, bilera egiten zuien inizuekin, bada espada. Batun, ia ze esaten du. Begira, lehi, jaski. Hau pasuek ongi etorri gurera. Asko. Venga. Ta segi, txaloka. Zakuan miluzen gaur adi.
guzti irabazita, irati azalak aztetu egiten da, automatikoki. Beraz bak izurra egin. Gregorio, ze herri maite duzu? Maiabia. Maiabiako gazte azala! Apazabek! Hasi aurretik, 108 esan da izerritan. Izerritan zuek, ondo? Azteko prest? Lanien azteko prest? Arrasto. Hau pazuek. Lehenengo tabla, lehenengo arrastoa. Fuerte, hasiko gara. Europan dago. San Marino. Adibidez. Fuerteventura. Aitorri irati. Erroma. Txamarra potoloa jantzi. Islandia. Adibidez. Suitza. Norvegia. Eta asmatu. Lauro eta arbuntu, aitor irati, oso no? Mikel, bola lapurtu dizu iratik. Bai. Mikel Amaia bigarren, taulan lehenengo arrastoa. 1979ko usta astea suarra da. Bernardo Atxaga. Sartxu haue, Atxaga, Amaia. Bai? Benito Aitor Lertzundi. irati. Benito, hori jotarra. Xavier Rusabiaga. Xavier, eta lehenbizikoan? Bai. Venga! Ondo. Azal oso ona, Xabierrek ere, Dana. Dana ona. Dana. Bueno. Zala euskara, betaurrekoak. Egun puntu. En puntu. Bai. Zigara Xabierre buruzizketan, puntuak ere hartu. Xavier in love, Xabierregaz. Aitor irati, zeuek erantzuten hasi. Eta hirugarren tablako lehenengo arrastoa. Lagun artekoak dira, arriskutsuenak. Barreak. Eztabaidak. Sekretuak. Zaldiekin asko egiten da. Ibili. Irrintziak. Barreak. Zenba, barre zaldiekin, jode. Hitzarmen moduko bat da. Paseoa. Ez. Travesia. Bidaia. Zer? Zerbait? Bidaiak. Eskapadak. Urrutik gabiltza, Ilea arrosaz pintatu nuen, behin bere erruz. Apostuak. Hori bai, 70 puntu, gortu baletera. Ondo hasita, bikote. Oso ondo, hasita. Gregorio Xanti. Zaldi albo batera utzi, edo igual zaldi karrerak egiteatu. Drozan, hartu lekua, mesez, Gregorio eta Xanti. Mikel eta Maia bezaldean. Puntutxo batzuk, Ja, sí, Mikel eta Maia. Denbora. Begiratu ondo. Zuzer. Bai, eta hasi. Oi hartzuna. Bokadilloa. Bikain. Oso ondo. Volantea derrape bat. Zerekin. Gurpileekin derrapea Gurpileekin egiz. derrapatu. Istripua. Istripua. A ber, derrapi ezer. Kamioia. Ez da kamioia. Todoterrenoa. Ez. Normala. Autoa, Kotxearekin. Venga. Eta? Abestu. Abeslaria, abeslari karaokea eta ikuslea. Ikusle bat, Karaokea txaloslea eta edo. Ikuslea edo entzulea. Entzule hori. Oso ondo. Erantzun beharreko galdera. Karaokien kantaten zune. Al partir... Ondo dago. Gregorio, karaokien zure fab kantatzeko. Sueltalo. Zer dori? Frozen. Sueltalo, let it go. Santi, zuk? Nik un velero llamado Libertad. Oso ondo. Hori, Mikel? nik abestu da, Ez. Nik da, Ez. ayer se fue. Hori Perales da. Nino Bravo. Mikelek? Salvadorren eriotza. Oh, Eskerrak bai, hori euskaldun bat, badau euskaldun karaokien. bat. Hori badau karaokien. Hombre. Ai, Amaia? Ez dut Gabi de la karaoke Maza. baten Hori abestu. Gabi de la Maza. Ja, bai, karaoke ja. aretu. Ez dut abestu inoiz karaoke. Eta let it go, Gregorio. Gogoa bai, baino... Es que hemen ez... Republika Maiabi asko maite dut. Bueno, borduen, puntutxuek bakarrik. 70 hau pasuek!
Let it go! No, nomiziko puntutxoak ere irabazi dituguta. Ai, nik Amaral. Amaral. Zeona, Amaral. Bai. Aitor Irati, Marta, Guille Sebas, eta gainontzekoak. Demora. Golf, bai. Golf pilota txikia, golf. Minigolf. Hori bai. Oso ondo. Argazkilaritza. Bai. Kamera Ja, argazkia. gertu gabiltza, Argazki... Modeloa. Argazki... Konkretuki zer da? Modelajea edo... Ez. Paparazzia? Bai, oso Bai. ondo. Hegazkin, Ez, itxasoan, Bai. olatuak. Marinela. Bai. Itxasontzi... Marinela eta kapitaina. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Portugal darrak ere bizkor, Ederto, beste 60 puntu. Bat dantzaria, eta bestea galako azala duela. Imintzio zoragarria egiteko prest, noski. Artelukoa, Aitor Irati. Gregori eta Xanti bestaldean. Hirukoaren bila, denbora. Denbora dago pentsatzeko, Bai? Eta hasi. Titiak. Emakumea, Sujetadorea. Bai, bularretakoa. ideiak. Ile garbitu. Ez. Afroia. Permanentea. Ia. Abeslaria Tina Turner. Ez. Beyoncé. Abeslari bada. Ez, afro, ez, kardaua. Ez. Afro ez, bai, Trentzak. venga, urbil. Rastafari. Bai. Aurrelaria eta porteroa. Gola sartzen. Eta Zer, telezaina. Penaltia sartzen. eta, Zer sartzen? Gola sartzen porterian. Baloia. Pilota sartzen, baloia. Ze gol. Gol, penalti. Urrezko gola, penalti eta porterua. Penaltia. Penaltia. Penaltia, venga. Bai. Vamos, esaten baduzue. Baloia aurrezko gola sartu eta penaltia eta tezaina, bueno, nolabait, elementua gortze duen. Denak ez aituzu, bikain. Oso ondo, 60 bikain. Eroglifiko batzuk. Eroglifiko Gregori eta Santi, azteko prest? Bai. Lehenengo bat denfara. Ezagutuko aldugu inoiz. Re. Ez. Do. Bai. Venga, hasi irakurten. Do. Domina. Ez, hasi irakurten. Idon. Idora. Idora. Ido langa. A ber. Ezatuko aldugu. Idoia. Idoiaga. Ez. Idolanga. Idolantza. Zer da? Azten gara irakurtzen. Non daude guztiak in. In, do. Indonesian. Don, esia. Indonesia. Esia. Bai. Asia. Bai. Eroglifiko. Maite asko. Bigarrenaren, fara. Hori bai pertsona. Txi. A. Vale? Itxia. Sandia, txiaz, asia, minusia, zianatik eta na. Bitxia, erto, bitxia. Jarraitzen Ondo. dugu, Xanti, txia jaten eta... Mitxia ez de sekula jan. Aizu gehiago? Zertzen? Abena. Ados. Bai. Eta Gregoriok? Denetari. Ferrero. Arroa eta... Mikel Amaia eroglifiko pare bat, fresko zeuentzat, ia lortze ditugun, lehenengo bat, denfara. Behin bizitatu nuen, Eti pastela, eti, zertabekue? Etiopia. Bai. otila. Esti Marquez abeslaria, ez lekenduta, eti, opila, lekenduta, opia, Etiopia, hau pastuek. Oso ondo. Marquez. Esti, bai. Zauna, ez? Bai, nies nuen zat. Eta Mikelen antza? Segulako. Igual. Bai. Aitxalabak, ederto. Mikel Amaia, bigarren eroglifiko bat, denfara. Bere kalterako bakarrik balitz, Garri. Vale. Zer da? Arroka. Garro. Arria. ez, Garri. Gaitzerdi. bikain. Aitza! Beste dana be bai, baina aitza be bai. Aitz erdia, akenduta aitz erdi, eta irakurtzen hasi, gaitzerdi. Oso ondo. Bi asmatuta, gaitzerdi. Eun puntu! Gaitzerdi. Oso ondo!
Aitor eta Irati eroglifiko batzuk, ondo, ezta? Bai. Ondo, Irati hau medikuntzako operazio baten moduko da. Atalez atal joan bergara. Hau pasuek, lehenengoa denpora. Albiste entzun dut, zer da? Irati... Bale, egin eragiketa. Eragiketa? Ze ikusten da, Iratin? Ir... Zatiketa, no? Ez, ze ikusten da? Ze letra? R. Bale? Orduan irakurri. Erati... Rati? Irrati? Rirati? Rati? Juan? No, francesez. Irratian. Frantzesez? Irati eta iren atzien ikusten zoi erreba sartu behar dela. Orduen, irrati irakurtzen du, eta hande txoakat, frantxezez, esaten digu, hitz egiten digu, Macronek, bere paparreko hileekin, irratian. Ezagunako hileek ere. Irrati hori falta. No, ia bigarrena. Aitor Irati bigarrena bai, denpora. Zeharo babestuta dago, nor da? Al Pacino. Balea, venga, segi. Alka. Alkandora, nes? Izpilua. Venga, izpiluan zer? Izpiluan... Elkarrizketa? Ez, izpiluan zeo zer? Bocadillo. Segi hor, Alkan. Zart. Hori askotan agertu izan zaigu. Zart, jakin behar bai, onomatopei hori. Alcatraz zelako, laguntza hori ez da. Alderantziz irakurrita, zart hori traz irakurtzen dugu, Alcatraz. Bakuntza zailtxamarra zen, kasu honetan. Punturik ez dugu banatu. Lasai, ondori garata. Eta tartetxo bat hartu nahi nuke, jaski, pixka bat aldarrik azaile jartzeko. Oso ondo. Zazpikiak ala eskatutan hola bait. Aldarrikapen bat, ez dakidan azizki zer aldarrikatu. Nafarroan zerbait bai, baina aldarrikapenak euskaraz dio diskriminaziorik gabeko Nafarroa baten alde. Baina gutxiago, gainera, gehiago. Aber, barrio? Baina gutxiago, gainera, gehiago. Eta zer da hori? Bueno, acelerazio por una Navarra sin discriminación, menos peros y más además. Gauzerik ere fin-fina ez da, Itzulpena baino jatorrian dago, oinarrian dago arazoa. Haupa, Nafarro, eutxi horri! Alaren! Gutxiago, gainera, gehiago. Dabizan, Mariano Erraxoiren... Zera, ez da? Bai, horraz alkondari gazondo, Ondo. Gutxiago, gehiago... Hornekin dena ondo. Hornekin dena ondo. Karaoke pixka bat? Bai. Presta bete? Igual, koreografia ere gehituta, ja, onak zareteta. 1, 2, 3, miluzeko esku, atzerenatu ezazu, esku honetan dagozu. Sekulako erakustaldia. Ondo bezen du Izaro Andresek, eta Mailabia osoak, oroaz. Be kind. Gregorio Xanti, lehenbiziko eskua? Klima aldaketak ekarria. Eba. Nola esaten da, zalantza egin, luzaiden, kantitu, tutumatu, tenpete egin edo mazitu. Mazitu. Tutumatu. Kantitu. Opa. Abatzuk. Gregorio Xanti. Nola jarraitzen du abestiak? Ipurdia zikina kapela buruan, sudur okerra handia, zure etxerantz doa, pirulina, pinpoxa. Zure etxerantz doa. Esan da ipurdi zikina kapela buruan? Bai. Ni zure etxerantz doa. Sudur okerra handia. Ipurdia zikina. Bueno, esan, vale. Ipurdia zikina kapela buruan? Bestelako bertxio batean, bai. Hau, mientzat? Ondo? Gogorra, Bestea politagoa igual. Bai. Etxeina, ba. Gregorio Xanti. Nola du izena Kristina Iglesiasen artelan honek? Arrokategi ubidea, ondalea, isiltasuna itxasoaren laguna. Ondalea. Oso ondo. Honetan dago zure ondalea. Horrela. Zenbat kilometrotako galeriak ditu Mamot kobazuloak? 128, 238, 475 edo 676.
Eta munduko luzen izango. 676. Oso ondo. Sartu hor, Uf, ni ez. Ene. Eta aurrera? Etorten zen, eta orduan itxen eben erosketa, etxian, eta gero dukia, bea, etorten zen ordainketara, handik baile betera, ero, bueno, temporadia akabo aurretik, etorten zen ordainketara. Ze herritako euskara erabili du ahotsak.euseko Maribi Arregik, Arrasate, Oñati, Markina Xemein edo lakuntza? Nafarro, ez. Uste, hori Bizkaialdekoa zala, Bai, ez Markina Xemein alazti, bai? Edo Arrasaten edo, igual Arrasaten. Bai? Arrasaten. Markina Xemein. Lakuntza. Oñati zuan, Jota, ondo, ikusi Punturik ez? Ze egilerena da Guggenheimen dagoen lan hau. Javi Sierra, J Balvin, Richard Serra edo Txillida. Richard Serra. Oso ondo, hilbarri, Bai? eskultorea, bale, R. R letra, klima aldaketak ekarria eta azalpenak dio. Azkenaldiko klimaren adibide bat. A ber, saiatuko gea, ber. Neguan egiten badu beroa, udan, bero bada, zoroa. Falta, zerbait hor. Berba baten, Bai. dizu jakatza. Bai? Nor da argazkiko aktorea? Patxo Telleria, Asier Hernández, Asier Etxeandia edo Mikel Martínez. Patxo Telleria. Asier Hernández. Mikel Martínez. Patxo eta Patxorekin Mikel, batera, bai, bai. noski. Aitor Irati, askatzeko aukera duzu, Probatu nahi? Neguan egiten badu beroa, udan bero. Momentuz ez. Gregorio Xanti? Zein da argazkiko herria? Zarautz, Ondarroa, Mutriku edo Plentzia? Zarautz ez. Bueno, Ez Plentzia edo Ondarroa. Plentzia. bai, ez Ondarro. Ez Plentzia. Venga. Plentzia. Rebotea? Mutriku. Ondarroa. Rururru. Zaitan ez. Zuzen? Saiatzeak ez du zigorrik, Egiten badu bero, udan, bero. Bai? Bai. Neguan egiten badu beroa, udan bero. Hori da Bada kontua. zoroa. Bero? Ez. Bada zoroa. Hori izan dabe. Esan da zegoen gainera, Gregorio Xanti? Soroa. Ze herrialdetakoa zen Kelvin Kiptun maratoilaria, Etiopia, Senegal, Kenia edo Maroko. Etiopia. Kenia. Etiopia, igual gehiago, Etiopia. Kenia. Oso ondo. Hori bai? Eta, ese horrekin, Neguan egiten badu beroa, udan bero, sapa, zoroa. Zapa eta xapa, xapa eta zapa. Hori bai. Zuzen, oso ondo, como baina. Oso ondo. Mikel eta Maia urrezko errebotea eta bigarren eskua zauena izango da, eta nela dino. Ai, amodioa. Hauetako este liburu ez du idatzi Jasones hori idazleak. Jara Live, jara Bikiak eta Bikoteak, jara Arrantzan, jara Bartzelonan. Arrantzan. Semeak irakurri ditu oraintxe. Ebo, Oso ondo. Bueno, Jasone mundiala da, hi letra. Entzun! Nola doa izan da talde honek? Urdangak kapoteak, buztangak, txerrikumeak. Urdangak. Bustangak. Apoteak. Ba ez, zerkuak. A letra. Mikel eta Maia. Nola doa izan argazkiko musika tresnak? Pianola, klavikordioa, jamon, organoa, sinfonola. Klavikordioa. Oso ondo. Ene,
Nola esaten da? Urduriegon, bermion, nerbau, urmiegon, arminegon, mizkau. Urmiegon. Arminegon. Ondo. Nerbau eta mizkau ezin da, beti dalakon e. Bai. Mizkau edo mizkautute edo. Ondo, arminegon bai. Ondo. Beste galdera bat, adi? Nola jarraitzen du, abestiak? Euskaldunon aberria, Euskadi bakarra da gure aberria, Euskara delako gure ezaugarria, zahartuz ere Euskaldun behar izatia. Euskadi bakarra da gure aberria. Euskadi bakarra da gure aberria. Zain. Ari gara, bizkanaka? Mikel eta Maia? Ai, amodioa. Beste bat. Zerritan dago Eliza hau? Durango, Berastegi, Larrabetzu, Morga? Durango. Arku pederra Durangok, be? Berastegi ez da? Ez, Larrabetzu handiegia. Morga izangoa. Morga. Larrabetzu? Sofin, errebotea. Letra. Mikel eta Maia beste galdera bat. Zer da ikusten duguna? Gramofonoa, magnetofonoa, fonografoa, irratikasetea. Magnetofonoa. Oso ondo. Letra. Beste bat? Ba, beste bat? Zein da, miren, Gaztainagaren jaiotza urtea, 1978, 1979, 1984, 1984. Apa, Mirentxu! 79. Mikel eta Maia, askatu, jarraitu? Jarraitu. Jarraitu. Kepa Junkera por bat entzungu. Nola du izena Kepa Junkeraren kantu honek? Sardinen izkina, urrutiko intxaurrak, hauntzaren gauerdiko estula, pitxitaren putza. Urrutiko intxaurrak. Errebotea? Sardinen eskina. Errebotea? Hauntzaren gauerdiko estula. A ber, eta zehatuko geha. Bai. Zurekin maitemindurik dabilena egongo da urduriena. Ai, amodioa. Epa! Zuzen! Komodina! Urduritasuna galbo batera utzita. Maite mindu hirugarren eskuarekin, Aitor Irati. Komoiaren bila, guazen. Ezin geratu lehen impresioarekin. Nola du izena Dora Salazarren eskultura honek? Zarauzko dama, Zarauzko alfila, Zarauzko erregina edo Zarauzko erregea. Dama. Zarauzko dama. Erixe. Berra, argazkize. Ondatzara joan da, bai, dama parean gaude, beti, Aletra. Ai, mesedez. Nola du izena entzun dugun taldeak? Metallica, Aerosmith, Guns N' Roses edo Nirvana. Guns N' Roses? Oh yeah! Axl Rose. Bueno, nire talde fab. Slash. Bai. Aitor Irati. Ze garaiera du saioa, mendiak? 919 metro, 1419, 1419 edo 1619. 1419. Apa zuek? Batzuk? Nola du izena, argaziko gazteluak, Urtubia, Butroe, Amaiur, Xavier. Amaiur. Urtubia. Ondo. Batzuk ere agertu dirata. Opa, Portugalete.
zen mendetan sortu zen Pilates entrenamendu metodoa. 18garrenean, 19garrenean, 20garren mendean, edo 21garren mendean. 20garren mendean? Aritu zareten, noizbait? Behin uste dut. Ta nahikoa. Horrekat, nasketak eta. Bai. Bai, Gero kontu itxaso. zen, Egin izan du noizbait, da berriketa gutxi, gogorra da. Aitor Irati, eskua eskatzeko aukera ere badago. Ez momentuz ez. Nola du izena? Argazkiko tenoreak. Plácido Domingo, Luciano Pavarotti, Josep Carreras edo Alfredo Kraus. Plácido Domingo? Handia ba, zen? Josep Carreras. Ge, letra... Pertsonarik buru gogorrenak askotan gero goxoenak izaten dira. Ez geratu lehen impresioarekin. Horrengo dugu. Aitor Irati. Nola jarraitzen du? Abestiak, zutandik urrun ni banua, laster zugana nua, zutandik urrun triste banua, landa zabaletan garua. Zutandik urrun ni banua? Zutandik urrun triste banua. Zutandik urrun triste banua. Eta askatzeko aukera, Gregorio Xanti. A ber, ezagutu berritan egoskorra, gero makur eta maitakorra. Eta impresiorik onena hori, Akatxo bat! Akatxo bat! Baina hortxe inguruan gabiltza, Aitor Irati. Nola esaten da asko, Nafarroa berean? Amuts, tuzto, abats edo lepabet. Amutz. Lepabet. Abatx. Tuzto zen ba? Zerlago tuzto hartu dugu. Aitor Irati. Zein da Indian gehien jarraitzen den erlijioa, budismoa, hinduismoa, islama edo sikismoa? Hinduismoa? Eta hor, aurreko esanagoarekin... Ez que dugu gogoan. Eh? Ez dugu gogoan esan dakoa. Probatu sikiera? Ezagutu. Bai? Bigarren zarria segitzen. Ez? Ezin ontzat eman. Egon korra. Azken galdera, adi danok, komodina jokoan. Tirikitauki mailuaren hotsa, tirikitauki mailuaren hotsa. Zenbat aldiz entzun dugu tiriki hitza. 2, 4, 6, 8. Lau. Bi. Gregorio Maixua baita, harik eta guetan, noski. Eta guain hundi? Bai, a ber, guain ondo diteten. Ezagutu berritan egoskorra, gero xamur eta maitakorra. Xamur eta maitakor. Gregorio eta Xanti, bigarren komodina zuntzak. Osondo, banatu ditugu komodinak adi markailuetara goaz 280. Bi komodin belauntzan, 280 eta komodina zarautzik diazabalen 280 Portugaleten. Zein da zuzena? Talde bat, agurtu behar dugu proba hau eta gero. Adi danok, Gregorio Santi, lehenengo errondan, zeuek erantzuten hasi, eta zure doinua abestiko hitzak dira. Hori da jakin nahi duguna. Euria, aterkia, maitia, lastana, denbora, irribarre, besarkada, eskaria, kantua, lerroa, bihotza. Euria, vale. Euria. Euri asko egin du neska. Lagungarri hori ere pixka bat. Besarkada. Ez da agertzen baitz hori.
Aitor Irati. Lastana. Maitia. Lehenengo laztanetik. Maitia. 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 Izan dira maitia. Izan dira maitia. Aitor Irati. Eskaria. Nire azken eskaria. Bihotza. Zer da? Zaritzagun bihotzak. Hau lorren kantida, zer da? Lor. Moda marriro? Egin da, remix bat, Egin da, bai. Aitor eta Irati. Denbora? Denbora guzti hontan. Bi zuzen. Komodina. Ez, zuzen. Kantua. Kantua, bale. Orain ere kantuak. Aitor eta Irati azken zuzena. Asmatu eta taula dana zeuentzat. Irribarre? Zure irribarre goxo ura. Oso ondo puntu, Wow! Sekulako aurrerapena Aitor eta Iratik. Eta bigarren tablara goaz. Abestiak dira. New York, New York, welcome to New York, New York State of Mind. Bilbo, New York, Bilbo, New York, New York City Serenade, New York City Boy, Ever Since New York, NYC, Maniac of New York, Lisa in New York. Abesti bat. Bai, New York, New York. Tan, tan, taram. Aitor eta Irati. Welcome to New York. Norena? Taylor Swift. New York City Boy. New York City Boy. New York City Boys. Fashion Boys. Mikel Amaia. Abesti bat behar dugu. New York State of Mind. Billy Joel. Aitor eta Irati. Ever Since New York. Harry Styles. Gregorio eta Santi. Hiru eta hiru momentu honetan. Bai, komodina. Komodin bat askatuko duzu, errondan. Jarraitu izateko. Saint Vincenten. New York abestia. Mikel eta Amaia. New York City Serenade. Bruce Springsteen. Maniac of New York. Hori liburua da. Komodina. Gregorio eta Santi. Komodina. Oso ondo. Zuzen, noski, komoinak ala argituta. Puntu berantzara. Hirugarren taula, Aitor eta Irati zeuek hasi erantzuten, eta Olimpiar Jokoak antolatu dira bertan. Hori da jakin nahi duguna. Paris, Glasgow, San Luis, Londres, Estocolm, Sevilla, Helsinki, Mexiko hiria, Atlanta, Seul, Jaipur. Londresen. Azkenak 2012an. Seul. 28. Nola? 28. Bai. Bai. Ez egin kontra nahi harin. Mikel Amaia. Atlanta. Atlanta. 96an. Aitor Irati. San Luis. Sevilla bederatzira una laugarren urtean. Paris. Aurten. Eta aurretik. Aurretik ere bai, beste bitan edo. Oso ondo iazki. Mexiko. 78an. Aitor Irati. Helsinki. 92an. Stockholm, ja. Estocolmo. Hortzen. Mila bederatzira amabian. €50 gehiago belantzara. Eta markagailuak €780 puntu Gregoriok eta Santik, €380 Mikelek eta Amaiak, Aitor Irati, €690 pasuek. Mikel eta Amaia, lehiakide olimpikoak txara bero bat. Pasuek! 12 saio. Egin baitituzue. Itxaron, zar daitezela dantzariak, egiten. Ez baituzue gutxiago merezi, Ze miluze trebiek Mikel Amaia, ze moduzko esperientzia izan da. Ona. Oso ona. Bai. Oso ona.
ze saio, eta ze nagusitasunez, oro beti aurrera, azkena iritsi den arte, noski, beti tokatzen baita, 12 saio eta gero, 3.225 euro irabazita, lehiakide iritsi berrien ametsik gaizto izan zarete beste, berontzako anaikin batera. Zer moduzko esperientzia, Mikel, zuentzat? Oso ona. Bikaina. Bai. Asko ikasi dut, eta guztua, eta... Ze izan da honena? Dinot, etorri eta hemen gauzelako egun baterako gatoz eta ia pasatu aldan, baina ja ezagutu duzu hau barrutik, eta... Ez dakit, jendia ezagutu eta parre batzu bota, eta... Eta saritan dirutxo ere, bai, etxera, Bai. Tentsio pixka bat ere pasatakoa bagara. Bai. Nahiko izerri. Poz adina, ondo ez ere eragin baititu. Mikel Amaia gure aldetik esan asko gustatu dugula, zuekin, bestak beste asko gustatzen zaigu guri dinot, lehia dauen da lehia hona dauen eta lehiakide trebiek. Haze sokatirak. Hau pasuak eskerrik asko dana Oiko de. Zuei. Iritsi dira berrikuntzak 12. saioan, Gregorio eta Xanti batetik, Aitor eta Irati bestetik! Nire luze berri batzuk, 12. saiakeran aurrera egitea lortu duten lehenbizikoak, alegia, haze gorea, zuentzat ez da? Bai. Zuiak hasi ja zakua irabazearen pareko saria. Hori da. Kasi, bai. Bueno, zakua irabazeko aukera daukazue. Horretarako, sokatira gainitu behar, puntu gutxiago dituzue zuek, edo gutxiagorekin sailkatu, erantzuten lehenak. Beraz, ados? Bai. Hartu lekua ba, sokatirara goaz. Denbora! Zein herrialdetan jaio zen Pitagoras? Grezian. Grezian. Zein hilabetetan egingo da aurtengo Donostiako jasaldia? Uztailan. Uztailan abuztuan esan duzu horrena, zein da Euskal Herrian ikasle gehien duen unibertsitatea? EHUk. EHU, bai. Zein koloretakoa da Euskal kuiaren mamia? La Rosa. Kuiak alabaza laranja. Zein hiritan eman zuen Mikel Laboak azken kontzertua 2006an? Bilbon. Donostian, ze menditara igotzen zaitu Bilboko funikularrak? Artzanda. Artxandara, ondo. Zein hiriburutan jaio zen Katixa Agirre? Donostian. Gasteizen, zenbat egun izango ditu 2024ko irailak? 30. 30. Zenbat aste irauten du Italiako Giroak? Ez, 3. 3. Zein lurraldetan dago Erroibar, Arana? Bizkaian. Nafarroan. Ze aktorek egin zuen Denis Zukoren papera Gris pelikulan? John Travolta. Travoltak. Zenbat A ditu Arrankudiagak? 7. 4 ditu. Hego Amerikako zein herrialdetan jaiotzen da Orinoko ibaia? Orlandon. Venezuelan, zein koloretakoa da Android sistema operatiboaren panpina? Berdea. Berdea. Ze udalek antolatzen du Tene Mujika Beka? Bilbok. Debako udalak jarraitu Maixa eta Isierren kantua, ai bexamela... Eta pastela. Ondo. Ze idazlerena da Gorden Azazu lurpean eleberria? Carmel Jaio. Ramon Saizar Vitoria. Zenbat mililitro daude esne litro batean? 1000. 1000. Ze herrialdek du Euskal Etxe kopururik handiena? Estatu Batuak. Argentinak. Azaroan baldima gaude, ze hilabete pasatu berri da? Urria. Noski. Nola zuen izena Jose Ramon Soroizen pertsonaiak 2 eta 1 telesailean? Mikel. Jose Lontxo, zein 3 digiturekin lotzen da deabrua edo piztia? 3, 7. 666? Zein da Jamaikako hiriburua? Kingston, Jamaika! Aitor eta Irati, oso ondo, txalo zamarra da, bestak beste etorri leku hartu. Zer moduz, lehenengo eguna? Ondo. Nahiko ondo bai. Eta polita gainera hauek deabrorekin WhatsAppez. 3 zazpi, 6 bost lau, ez da? Aitor Irati, onena, urrengo biluzen alkarri ikusiko gara. Oidale! Hau pasuek! Finalean ikusten beste behin, belauntzako Denis Zuko eta Sandy. Grisetik zuzenean. Oso dotore, oso fin jantzita. Ondo ez da? Bai, oso. Sokatira berri bat. Bai, hori da. Aldiko partez. Hemen kontua aurrera egitea baita. Eta aurrera eginda, finalean, Erne, zakuan jokoan gaur, 108.000 bederatzireun eta 25 euro! Eta esan bezala, irabaziko bagenu, plana, Maiabian, bertako gazte asanbladarekin batera, gaurko publikoa.
Eta Euskal Herriko gure publikoari esan gurekin bat egiteko momentu badala. Etxetik aplikazioaren bidez gurekin jolas egin. Bueno, azkarrenak sariak ditu, asteko honenak beba. Orduen, leia jolasa hortxe gabiz. Itatik izango, bai. Gregorio Santi. Pentsa Santi, Gregorio Parisen gauzela. Oh, ze ondo. Ze ondo. Hobe gaizki, Eta hartuko Eifeldorrien, pentsa. Eta bajatzen gara, Gregorio. Bajatzen gara itxasontzire. Bueltatxuet emoten. Non egongo ginen? Zenan. Osondo. Bazuela gazakua! Eta Londresen. Oh, bai. Pentsa. Thames, ja. Bai. Big Benan eta hartzen du Towerrerako itxasontzi bet. Non egongo ginen? Itxasontzi zer? Dinos? Osondo. Bale. Adi. Gregorio eta Santi. Ibaiai buruz hitz egingo dugu, baina jakin nahi dugu herrialdeetako hiriburuetatik pasatzen den. Galdera, Gregorio Santi, estatu hiriburuetatik igarotzen diren ibaiak dira. Denbora. Volga? Ez. Nilo? Rin? Bai, jarri. Danubio? Bai. Amazonas? Ez, bai. Tajo? Ganges? Ez. Potomac? Río Bravo? Ez. Gambia? Ez. Paraná? Bai. Harik eta gine eta gero, amaikako aiarri eta gero egiaztatu egingo dugu. Lau akatz. A ver, kendu. Ganges igual ez. Paraná kendu. Gambia bai, igual. Gambia. Rin kendu. Bai zatu, hola, a ver. Bai. Akatz bakarra? A ver. Amazonas igual bai. Ganges ez, Río Bravo ez. Bakarra? Kendu, hola, ya está. Bai, horrela, bai. Bai, hola. Bai, bestatu. Bi akatz? Guanden, beste. Jesus, janaztu naiz. Zuen panazera, mande zer gabe ezagit. Ez, Río Ganges bai, ez. Paraná, bai, jarri Paraná. Bai, hola utziko dugu. Denbora, Gregorio Santi. Urrezko galdera. Bi luzeenak dira, denbora. Nilo eta Amazonas, bai. Hori bai. Nilo eta Amazonas. Bai. Zemoz, Gregorio, Santi? Ezken pixka nastu geha. Bai, bueno. A ver. Urrezko galdera ustegu baiez, baina... Baina... Gero zuk badakizu aldatzen diela hemen ibaia gora eta bera. Volga, ez ezko ere muan. Zuzena da? Osondo, ubide artifizial batzuk daude eraikita ur batzuk Moskura gerturatzeko eta baina bere horretan ibaiak ez du zeharkatzen hiribururik. Río Bravo ez ezko ere muan. Amerikako ibai ezaguna, El Pasotik igarotzen da esaterako, baina hiribururik ez du zeharkatzen. Rin, ez. Koloniatik pasatzen da, baina ez da hiriburua hura ere. Danubio. Bikain, biena, zeharkatzen du, ez da? Erra. Gambia, bai ezko ere muan, bai? Banjul, hirian dago Mendebaldeko Afrikako ibairik luzenaren bokalea, Gambiako hiriburuan alegia. Bai ezko ere muan Potomac, bai? Washington, zeharkatzen du. Bai ezko ere muan Nilo. Kairotik pasatzen baita, hiriburutik.
Indian, Ganges, baina ezezko eremuan jarri dugu, bai? Ziprizintzen dituen hirietan oso ezaguna Kalkuta, baina Kalkuta ez da hiriburua. Amazonas, bai ezko eremuan daukagu. Zuzena da? Txakatxak, Amazonasek ez baitu hiribururik Ziprizintzen, Tajo bai, Lisboan, Lisboa, bai, Teijo, eta Parana ere ez ezkoan kokatu da. Gregorio Tasanti, 200 euro, 1000 euro irabazteko aukera, eta azkar, esan dizkiazue, igual azkar egin. luzeenak, esan dizkiazue luzeenak, Nilo eta Amazonas direla. Bai? 1000 euro jokoan, Gregorio Santi, zuzena da?